Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon, zer moduz, otsailean gaude dagoeneko otsailaren batean eta osteguna da. Beraz, ostegunero egiten dugun moduan, gaur parlamentuan egon gara, aste honetan Nafarroaren langabeziaren jaitsieraren inguruan galdezka eta gero ikusiko dugu parlamentariek erantzun digutena. Gaur ere elkarrizketa bat izango dugu, Garbine Bueno etorriko da, Garbine gazteen alorreko teknikaria da Iruñeko udalean. Pasaden urtean, 2017an, 110.000 gazte hartu zuten parte alor honek eskaintzen dituen zerbitzu eta ekintzetan, beraz errekorra hautsi zuten eta horren inguruan arituko da. Gero ere izaskun izango dugu erreportaitxo edo elkarrizketa batekin barkatu, Josetxo Goia Jitoala ikuskizunaren inguruan elkarrizketatu egin zaio, gero Iruin herriko hotxetan ikusiko dugu. Beraz, gauza asko gaur, has gaitezen egunero bezala efemerideekin. Guazen gaurko efemerideekin. Gaur bezalako egun batean 1709 urtean Alexander Selkirk deituriko marinel eskoziarra erreskatatu zuten. Naufragio batetik bizirik irtendako pertsona bakarra izan zen eta jenderik gabeko uharte batean 4 urte bizitzen eman zituen. Bere istorioak Daniel Defoe idazlea Robinson Crusoe eleberria idazteko inspiratu zuen. 1900 urtean, Bartzelonan, Els Quatre Gats taberna modernistan Pablo Picasso artistak bere marrazkien lehendabiziko erakusketa individuala eskaini zuen. Orain azter ditzagun gaurko lerroburu nagusiak Aitziber Iturriaren eskutik. Arratsaldeon Ainhoa, hauexek dira gaurko egunak utzi dizkigun lerroburuak. Urtarrilari agur erran eta otsaian sartu gara. Albiste hauek utzi dizkigu otsailako lehenengo egun honek. Hasteko, Siemens Gamesak, ELA Comisiones Obreras eta UGTrekin lorturiko akordioa salatu gabe. Sindikatu honek azaldu duenez, Siemens Gamesak otsailaren 8an aurkeztuko du berrondo eta 15 langileek alderatzeko lan erregulazio espedientea. Eta Iturriko inautegi eta kazetari egindako erasoak salatu dituzte. Nafarroako gobernuak bertzale 4,9 milioi inbertituko ditu nazional 121 errepidean dauden belakeetan hartuzko tunela Europako araubidea egokitzeko. Eta nazional 121 errepidearekin lotuta Gipuzkoako errepide sarean dauden 20 lekuen ondorioz trafikoa eta batez ere ibilgailu askoren kopurua handiz areagotuko denaren beldur edo kezkatia agertu da Gaztan bidasoa eskualdean. Aurrera egin ez albisteekin otsailaren batetik 7 ezagunen aurre matrikulazio kanpainaren inguruko albisteak jarraituko dugu. Ereduan izena ematen dei egin du aurre eta lehen hezkuntzako ikastetxe publikotako zuzendariak biltzen dituen lize elkartean. Eta Salestarretako proiektuaren altuera jaisteari babesa eman diote bizilagunek. Proiektuan hasiera batean 17 pisu hartuko eraikina zeuden eta bizilagunek 14 jaitsi ditzaten eskatu dute. Sanfermietan edalontziak berrerabiltzeko, edalontzi bakarra egoteko aukera ari dira aztertzen. Eta ia egun partaide gazteriaren etxean eginen den Iruña Open 2018 hau da Rubik kuboaren nazioarteko txapelketa. Egin dezagun aurrera gaurko egunkarietako azalekin eta Diario de Navarra egunkariarekin hasiko gara. Lerroburu nagusia honako hau da. Puigdemontek egindako bere porrotaren inguruko aitorpenak independentismoan nahaste borrastea eragiten du. Azaleko argazkian Belateko tunelak ageri dira titular honekin. Belateko tunelak itxitak egongo dira maiatzatik aurrera. Diario de Noticiaseko azalean, goikaldean letra lodiz idatzita lerroburu nagusia dugu. Andaluziako PSOE alderdiak hitzarmenaren opakotasunari kakotzen artean bukatzea eta Nafarroak gainontzeko autonomia erkidegoek duten erregimen berbera izatea eskatzen du.
Azaleko irudian belateko tunelak ikus daitezke hemen ere eta izenburu honek laguntzen du argazkia, itxitak 7 hilabetetan zehar. Gara egunkarian, lerroburu nagusian, Auzitegi Gorenak Euskal Autonomia Erkidegoan ematen den frackingaren frenoa bertan bera uzten du. Azaleko argazkian giza eskubideen aldeko kamiseta bat eramaten duen gizon bat Trump telebistan ikusten ageri da. Eskuinean izenburu hau dago. Etorkinen kezka eta demokraten protesta eragin du Trumpek. Berria egunkarian, goikaldean frackinga oztopatzeko Euskal Autonomia Erkidegoko legearen 2 artikulu ezeztatu dituzte. Beherago, lehendabiziko irudian Koldo Almando zinemagilearen hitzak agertzen dira. Gauza asko iradokitzen ditu oreinak, norbera aski izango da interpretatzeko. Azpian, bigarren irudian, Iker Irribarriaren pilotariaren esaldi bat. Askori ahaztu zitzaion 20 urte soilik nituela, baina horretatik ere ikasi egiten da. Ezkerraldeko zutabean beste eduki batzuk ditugu lehendabizikoan nondik eta nola askatu korapilo katalana, lehenengo berrian, bigarrenean beherago hobeto bizitzeko erabaki, mai inguru sorta baten lehen agindu gure esku dagok Bilbon eta horren inguruko berria da. Oraindik berago diagnostiko gisa balioko duten azterketak egiten hasiko da Jaurlaritza. Azpian, instituzioetako 30.000 langileri egin diete inuzterako deia 28-rako. Eta azkenik, kirolari dagokionez 50 bikotek jokatuko dute emakume Master Cup. Amaitzeko, goazen Euskal Herria Irratiko webgunea ikustera. Goian ezkerrean, Salestarretako proiektuaren altuera jaisteari babes eman diote bizilagunek. Eskuinean bardoetako 2 saio izanen da Iruin herrian asteburuan. Beherago ezkerrean, sozietate publikoen zorra 204 milioi eurokoa da. Beherago oraindik gobernuak 4,9 milioi inbertituko ditu Belateko eta Almandozeko tunelak Europako araudira egokitzeko. Eta bukatzeko elurra 400 metroan bota dezake. Dezagun gaurko eta astenetako agendarekin. Gaur arratsaldeko 7:30 Hiru Errege hotelean kontzertua The Beatles taldeari omenaldia egingo zaio Jazz and Music Experience zikloaren barne eta doakoa da. Ostiralean bihar arratsaldeko 8:00 Burlatako kulturetxean Txika Sobresaltok bere diska berriaren aurkezpena egingo du. Doakoa da. Larun batean goizeko 9:00 San Nikolas enparantzan San Blasen inguruko ospakizunak hasiko dira. Famatuena bere roskillak, beraz ez galdu eta gerturatu. Larun batean ere arratsaldeko 8:00 Gaiarre antzokian Mujeres con dos bemoles izenburua duen musikala eskainiko da. Sarrerak 8 euro balio du. Eta larun batean ere, ordu bat geroago gaueko 9:00 Zentral Cafe antzokian 2 kontzertu doainik izango direnak, Txutxin Ibañez eta Los Charrosen eskutik. No me da miedo a usted, permítame un momento. Iparraldeko fluxuak bultzatuta aire masa hotza eta hezea sartuko da goi latitudeetatik, eta honek prezipitazioa eta elurra maila baxuetara jaistea eragingo du. Zaparradak non nahi eta noiz nahi botako ditu. Kantauri isurialdean zaparradak bata bestearen atzetik etorriko dira eta mardulagoak izango dira. Baliteke gainera trumoiak jo eta txingorra ere botatzea. Giroa hozten joango da eta elurra gero eta maila baxuagoan agertuko da. Arratsaldeko lehen ordutan,
500-600 metro artean zuritu dezake eta gauean 400-600 metrora jaitsiko da elurkota, baina ekaitz eremuetan beherago ere egin dezake. Ipar-mendebaldeko haize zitala batez ere kostaldean eta Ebro ibarrean. Eguneko temperatura maksimoak goizean neurtuko dira eta 10 graduren azpitik geratuko dira. Ostiralean eguraldiak negukoa izaten jarraituko du. Prezipitazioa ez du ostegunean bezain ugari eta sarri egingo eta arratsaldetik aurrera atertzera egingo du. Mediterraneo isurialdean nabarmen gainera. Hori bai, elurkota ez da apenas igoko. Goizaldean 300-400 metrora egongo da. Goizetik aurrera zertxobait gorago 500-600 metro inguruan ziurrenik arratsaldean. Haizeak ahultzera egingo du apur bat, iparraldekoa ibiliko da, bolada gogor batzukin ohiko tokitan. Temperatura gutxi jaitsiko da eta zenbait lekutan izotza botako du. Albisteekin jarraituko dugu eta Galarko zendearekin hasiko gara. Otsailaren 10ean Galarko zendeak Subitzan ospatuko ditu 2018 urteko inauteriak. Aurrendako animazioaz, txistorra janaz, afariaz eta mozorro dantzaz disfrutatzeko aukera paregabea. Etxaurirekin jarraituko dugu. Etxauriko lehenengo berrian lan kontuak ditugu. Bake epaileko kargua hutsik baitago eta lanpostu hori betetzeko deialdia eginda. Otsailaren 19 arte aurkezteko aukera dago eta lehentasun guztiak Etxauriko udalaren webgunean aurkitu daitezke. Bestalde, herrian dauden 328 etxe bizitzetik 169 Etxaurik egindako gai organikoen bilketa kanpainan hartu zuten parte, hau da, 50%. Udalak udan emaile herritarrei kanpaina honi buruz informatu zien eta gai organikoen kudeaketaren inguruko tailer ezberdinak antolatu zituen. Otsailaren 3an larunbata bestalde Etxauriko herriak inauteriak ospatuko ditu, paella da txokolate jana eta kalejira batekin besteak beste. Eguesibarren berri hauek ditugu. Eguesibarko udalaren webgunean ikusgai daude dagoeneko 2018 urteko lehenengo lauhilekoan egingo diren jarduera eta ekintza guztiak. Inauteriak, olerkigintzaren eguna eta ingurumenaren astea, besteak beste. Otsailaren 10ean inauteriak ere izango dituzte Eguesibarren, izan ere Eguesibar eta Ibirikuren inauteriak ospatuko dira. Egitaragua arratsaldeko 7:30 hasiko da, joaldunak eta trikitrisekin eta jaia girotzeko, ondoren afaria karpan egingo da eta bukatzeko gaueko 10:30 aurrera musika eskainiko da. Azkenik, Iruñea hirian, martxotik aurrera Iruñeko udalaren etxe bizitza bulegoa, PCH eta Komiruña deskaltzozeko 47-53ko lokalean egongo dira. Ia 100 parteide izango dira asteburu honetan Gaztediaren etxean egingo den Iruña Open 2018 txapelketan. Iruñean Rubiken kuboaren inguruan egiten den nazioarteko bigarren hitzorduan, alegia. Udaltzaingoko talde ikertzaileak saria jaso du Seguziti izeneko babesaren aldeko hirien 6. topagunean, bere jardunbide egokiak direla eta. Ostegunero bezala gaur parlamentuan egon gara eta aste honetan Nafarroan eman den langabeziaren jaitsieraren inguruan galdetu egin diegu eta EH Bildu alderdiak eta Geroa Bai alderdiak erantzun digute. Iruditzen zaigu Nafarroan gertatu den bezalaxe beste inguru batzutan ere, beste eskualde batzutan, lurralde batzutan gertatu dela, beraz, horren irakurketa da, segurazki badagoela nolabaiteko
korrontea, hortara eraman duena, eta horrekin ere pentsatu liteke, lurraldean bertan ere egiten ari direla politika batzuk, nolabait enplegua sortzea bultzatu ezaketenak. Beraz, ondatu ona iruditzen zaigo, nahiz eta ñabardura batzuk ere egin bartze zion, batez ere ze enplegu mota sortzen ari den, baina korronte horrek ematen du Nafarroa bultzatu duela, eta behar bada Nafarroan bertan ere bertan egindako politikek nolabait korronte horrekin bat egin eta pixka bat lagundu dute. Bai, egia da, langabezia jaitsi dela, izan dela lehenbiziko aldia 2008-tik. Guk uste dugu hau ere behar dela hausnartu egoera batean. Uste dugu alde batetik, krisiren garai txarrenak pasatu dugula, eta hori ere nabari dela Nafarroan. Orduan baita ere, langabezian nabaritu dugule. Ez da gauza bat bakarrik Nafarroan gertatu dela, baizik eta ere hau gertatu da Estatu Espainiarran. Baino bai ere nabarmentzekoa da Nafarroan jaitsiera handiena izan dela. Hori alde batetik, krisiaren garaitxarrenak pasatu dira. Bertze aldetik, guk uste dugu Nafarroko gobernu honek lanean ongi ari dela, ez? Alde batetik ere, betetzen akordioaren programatikoan agintea, eta aginte horretan jartzen zen, bai ere garapen ekonomikoan eta bai ere enpleoko publikoko politiketan behar genuela planifikatu. Eta hori eginda, planifikatu da, eta badago ere planifikazio estrategiko bat izan delako S3, S3, eta hori aintzin badaie, hori garatzen ari gara, eta nik uste hori ere nabarmentzen dela momentu honetan, ez? Naiz eta 2 urte bakarrik edo 2 urte terdi egon gobernuan, ez? Bertze aldetik ere, nik uste bai akordio programatikoan jartzen zen, eta bai ere gobernu honek argi duela, bai eragile publikoak eta baita ere eragile pribatuak elkarrekin lana egin behar dutela, eta horretan ari dira, horretan badago konpromiso bat, sendoa, eta konpromiso sendo hori nabaritzen dela, eta konpromiso hori bultzatu duena izan dela Nafarroko gobernua. Guk uste dugu, bai eragile publikoak eta bai eragile pribatuak elkarrekin bide beretik joan behar garela. Eta, faktore horiekin, naiz eta ere momentu ekonomikoa hobe izan, guk uste dugu, nabari dela langabezian. Eta, zer uste dugu? Gure planifikazioa, eta gobernuaren planifikazioa, garatu behar dugula, gehiago, eta segitu behar dugula intzin. Beraz, zenbait uste zuten, hau ez ginela izango posible, hau ez zela izango posible, eta, guk uste dugu posible dela, eta intzin gazile. Parlamentutik gehien bat enplegu politika segurazki Nafarroko gobernuatik egiten dira, horre daude enplegu planak, daude enplegu politika aktiboak ere, eta hemendik noski horren segimendua jarripena egin bartzaio, izan daitezen norabide egokian joango diren politikak, ez da. Lehen ere esaten hazinez, eta ustut azpimarratu behar dela, pozik egon gaitezkela datu batzuekin, baina gu ere desientek ezkaltzen gaitu, sindikatuak eta askotan adierazi duten bezala, hor sortzen ari den enplegu hori nolakoa den, ez da. Hain zuzen ere, kontratu berri asko oso prekarioak izaten direlako, eta oso irapen motzekoak, eta sortzen ari da egoera bat, non jendea lana lortzen ari den, baina ez behar bada bere bizi baldintza duinak bermatuko dituen lan. Ez hor, alde hortatik uste dugu oso politika bizkorrak egin behar direla, enplegua sortzeko, enplegu planak, enplegu politika aktiboak, eta bereziki hor badaude kolektibo batzuk, emakumeak eta gazteak, eta iropen luze batez langabezian egon direnak, horiei begirako politika berezi horiek, ez da? Hor uste dugu hor lan asko egin behar dela, lan ona egin behar dela, eta behar bada baliatuz hortik kanpotik ere badatorren korronte hori, enplegua sustatu, baina esan bezala oso enplegua baldintza duinetan, eta uste horre ere badagoela oraindik ere zeo zer hobetzeko.
Bueno, lanaren egoera hobetzeko, nik uste akordio programatikoan guiak jartzen genuela hor, erronka batzuk, eta baita ere lan egiteko modu bet, eta hoi garatzen ari dela, edo hoi egiten ari dela gobernuak. Gu parlamentuan egiten aldugu, batez ere kontrolatu eta bultzatu gobernuaren lana. Eta akordio programatiko hoi betetzeko eta aintzin joateko. Esan bezala, ez da aktibatuta dauden politika horiek, enplegu planak eta enplegu politika aktibo horiek ere sustatzen jarraitu, baina beti ere hortzen muga edo horizonte horrekin ez da bilatuz sortzen den enpleguri izan dadia baldintza duinetan emandako enplegua. Eta alde hortatik ere badaude gauzatzuk behar bada zuzendu beharrekoak ere, eta askotan aipatu izan da ez da nola enpresa handi batzuei bereziki ematen zaizkien diru laguntza batzuk esate baterako, baina gero enpresa horiek berak momentu iristen denan, behar bezalako konpromisorik enplegu horri eusteko. Horren uste, tolako gauzatzuk ere behar bada berrikusi daitezkela, eta beti ere bilatuz, enplegua sortu bai, baina baldintza duinetan. Beti badago badira uniz gauzak egiteko, eta beti badire hor ere gelditzen dire, orain zen nahi dugu ikusi, emaitza gehiago, ez? Nik uste badela ere erronka handi bat, eta oino ez da ikusten adibidez erronka hoi jartzen dut gazteriarekin. Uste dugu, alde batetik gazteria joaten dela kanpora, lanbile, eta adibidez hoi ere, hortan lanean segitu behar dugu, adibidez. Nik uste oino badirela uniz gauzak egiteko. Adibidez nik uste badela erronka handi bat gazteriarekin. Gure gazteria kanpora badaie, lanbile, eta guk uste dugu hemen eman behar diegula aukerak. Hemen formatu dire, hemen ikasi dute, arras ongi prestatu daude, eta guk uste dugu hemen izan behar dutela aukera lan egiteko. Orduan, adibidez hori da erronka bat, oino ez dugu horretan ikusi maitzak. Eta, hau bezala badire bertzarronka batzuk. Hala ere guk ere ikuste dugu, erabaten dugun bidea, ona dela, eta bide xuxenetik gazile, orduan uste dugu, hortan segitu behar dugule. Uste dute momentu egokia dela bardei buruz berriz hitz egiteko, badakigu berriz ere nonbait maniobra batzuk eta badaudela. Orduan horrek erakusten digu, betiko martxan gabiltzala nola esateagatik ez da modu informal horretan, oraindik ere segitzen dutela bardearen erabilera, gure ikuspegiti bintzate desegoki hori egiten, eta horten gogoratu behar da oso urte esanguratsua dela, 2018 urtean berritu ditekelako horretarako dagoen hitzarmena, eta uste dugu sortzen ari dela, lehendik ere badatorren nolabait aurkako oposizio horretan, beste mugimendu bat urteo baliatuta, eta bereziki aipatu nuke gai hori, orain ere berriz egun erokotasuna lortu delako, egingo diren maniobregatik, eta esan duan horregatik, urte esanguratsua denez, behar bada momentu delako berriz gaia mahai gainean indarrondiz jartzeko, eta eskatzeko beti eskatzen ari garena. Ez dadia izan hori tiro eremu bat, izan dadia Nafarroak erabakitzen dugun erabilera emateko gune bat, eta beraz, bat gatoz egunotan egiten ari diren salaketekin, egingo direnekin, eta berriz dei bat, indar guztiak aktibatu ditzagun, behingoz izuli dadia bardea, dagokion tokira, jabotza eman behar zaionari, eta aprobetxatu zago momentua berriz ere, aldarrikapen hau indartzeko, eta mobilizazioen bitartez, berden tokira itzultzeko. Bertza erronka gaur ere nahi dut ere positiboki solastu, ez? Eta nik ere nahi dut solastu, bere momentuan 2008an hemen gobernu berria sartu zenean, bazen erronka ondia, hemen Nafarroan lan egiteko bakearen alde eta ere bizikidetzaren alde. Horretaz, argi gelditu zen, akordio programatikoan eta argi ere lehendakariaren borondatean, behartzela zuzendaritza bat, bakea eta bizikidetzaren alde lan egiteko.
Bueno, pues oizen erronka zaila guretako, ez? Baina gaur ja kusten dugu, ja orain dela ja pasatu direa 2 urte terdi, eta bueno, badugu berri bat oso ona guretako, gure alderdindako, adela, bueno, pues hauete edo terrorismoren biktimen elkartea, lan egin nahi duela gobernu honekin, bide bakearen alde eta bai ere bizikidetzaren alde. Kostatu zaigu, lana beraiekin adostea edo beraiei ere erakartzea, baina, bueno, pues ja kusten dugu eta bai ere parlamentuan eta bai ere adierazpenetan, bueno, hoi da, biktimen elkarteko lehendakaria esan duela, gobernu honekin lan egin nahi duela. Zeren batzuk uste zuten, terrorismoen biktimek eta bakarri ziren, bakarri nahi zutela beraiekin lan egin. Eta, ez da hola, gobernu honek erakutsi du bere borondatea, eta egiz nahi duela lan egin biktimekin, eta momentu honetan elkarrekin gaude lan egiten. Nik uste hori dela aurrera pausu handi bat Nafarroan, eta nahi dut zoriondu gobernuari, eta bai ere lau alderdiei. Hau lortu dugu, eta pentsatzen dut aintzin segitu behar dugula bide honetatik. Bakearen alde eta bizikidetzaren alde. Iruña herriko hotxetan izaskun jituala ikuskizunaren inguruan Josetxo Goia Ariberi elkarrizketatu dio eta hau da esan duena. Gaurkoan, Josetxo Goia Aribe dugu gurekin, Pilar Txotaz, Hierbabuena produzioa, bereziki. Eta, Josetxo Goia Aribe, musikaria dugu, konposizio lanetan ibiltzen da. Eta gurekin dugu, jitualai, lana zitza egiteko prest, ez da, Josetxo? Esaiguzu, nola sortu zen ideia hau? Nola sortu zen? Zuk ederki erran duzun bezala, ni musikaria naiz, gero konposatzailea ere, eta orain dela 25 urte, aintzinean, elurra bot izan du gortuz geroztikan, pazen Iruña herrian eta Nafarroko eremu handi aski zabal batetan, bazen hijitu bat, Buamia, euskaraz egarren genuen bezala, artista, kastaunelekin eta hola haratu nati biltzen zena, bere izena zuen Jose Antimasberez Etxeberria, el gitaniko de Añorben, izengoikia, el Castañuelas, mila izangoiki bazuen. Eta berak egiten zuena, edo bere bizikera, bide bizimodua, haitz garrantzitsua gertatzen zitzaidan eri ez. Bera aratu nat, ibiltzen zen bere gurriarekin, bere familiarekin, sagarrak eta igelak eta txoditsuak eta gena beti salgai, plazan ez, eta bitatean gauzak saldu, hasten zen ekiten zion dantzari, ez? Bino nola dantzatu, alako dantzakera beresia, eta hain zuzen ere Jose Antimasberezena hijitua alako estetika
garrantzitsua eta hunkigarria. Eta hori ene baitan beti izan dut, beti eraman dut, eta, bueno, gauzak arte edo sorkuntza munduan, gauzak bat-batian beti lanean zaudelarik, noski, gauzak etorri egitetzezkizu, eta, bueno, eta etorri zitzaidan zekin mundiko deia, eta hori zen momentuan ikomposatu, musika egin, aizuzen ere, musika hori dantza zedin, eta hau erranda, Jose Antimas Berez Etxeberriari omenaldi gisako espektakulua sortu dudan, ez? Eta orain kontatu dazun guztia, Jitoalai zenarekin zerikusia handia du? Bueno, bai badu, Jitoalai hemen Nafarroan edo Iñarrian bizi garenok badakigu frontoi baten izena dela, hain zuzen ere Labrit frontoiaren gibilean dagoen hori bertze frontoi hori, eta, bueno, badakizu euskal pilota mundialki beti ezagutu izan dugu Jaialai izena bezala, ez? Bombay, Miami, toki guztietatik, ez, beti festa punta hori. Eta Jaialai izenatik, jendea nolabait ere aski herrikoi moduan, nola, ez? Ez batek errazuelako, ez baizik eta herri moduan, jendeak jai kendu eta paratu zuen Jitoalai. Eta Jitoalai izena erran behar da, hori bai jituak eta bai jituak ezkinenok, paioak ez, beti elkarrekin nola izaten ginen edo diostatzen ginen hain zuzen ere frontoi horretan, ez? Eta nik uste Jose Antimas Berez Etxeberria beti paioekin, beti irripartzu, beti elkarren konbibentzi honek honean, ez? Eta, bueno, izen hori, ene ustez, zegokion egin zuzen ere, orain erran berri dizudan espektakulo honi primeran, ez? Eta hori da, Jitoalai, gure dantzariek ez dira pilotaz arituko, baina horra izena Jitoalai, eta ez da jitu iluna, Jitoalai baizik. Guzti hau esan diatzuna Jose Antimas Berez Etxeberriari dagokionez, baina orain, zutaz hitz egingo dugu baita ere, Josetxo Goia Aribe, nor da? Josetxo Goia Aribe nor den, ni lotxa dut, beldur, do pixkot, ni ezpai naiz, nitaz hitz egin lezakeen pertsona, nik nahiago dut bertzeek, nor nahizen ni erran dezaten, ez? Nundo dezure sustraiak? Nire sustraiak... Hasi zen guzti hau? Bueno, nun hasi zen, pues bueno, ni donestun sortu nintzen, ordu barkatu, urte bat erdi, ja ene gurasoek belate dunarik eta etzelarik pasatu intziren, eta Iruñara etorri ginen, ez? Eta ni urte bat erdi nitiolarik ja Iruñan nintzen, ez? Jarauta karrika nahi zuzun ere parte zarrian, ez? Eta gero ezakin nitaz, zederra, bueno... Musikagilea, saxofoi polea, zergatik saxofoia? Bueno, nire atxan txistularia zen, bera de Bidasoako txistularia zen, ni txikitan 11 senidetako familiko parteidea nahi, 8garrena, eta musika munduan aritzen den, aritu den bakarra. Ni logikoki txistu hartu nuen, gero txistutik pasatu nuen gaita, dulzaina gaitara, 18 urte artiola, eta haizezko musika, haizezko instrumentoak. Eta haizezko instrumento horietan murgilua nola ere, txistua eta gaita tipiegia gertatzen zitzaidan musika egiteko, hau da nire iritzia, eta pasatu nintzen saxora. Zergatik saxora? Nik ez baitakit soinua, politia gustatzen zitzaidan, eta hori sartu nintzen kontserbatorioan, goiko mailako karrera guztia egin,
gero Madriden beka bat edo diru laguntza bat eman zitaten, hemen Nafarroko gobernuak ez baitzitan ematen, azkenean joan behar izan nuen Madridera, Madriden hori diru laguntza txikia bazen ere eman egin zitaten, Parisera joan nintzen, lau urtez, gero etorri nintzen, hasi nintzen ere diskak eta hola egiten, eta bueno... Hainbat diska dituzu? Hainbat diska, eta diska horiek guztiak instrumentalak dira, nolabait ere, eta azkeniko honetan, pues bueno, da musika, ez da musika bakarrik, baizik eta dantzarekiko musika nik konposatutakoa. Eta, bueno, hori da nire biblia bitzetan, ez? Eta nola dago antolatuta ikusiko dugun obra hau, hemen Gaiarren, Jitoala izena duena, flamenkoa, baita ere sartu izan duzue? Ez, bueno, badira flamenko begi keinu batzuk, baina errean behar da Jose Antimas Berez Etxebarria gure Nafari hitua, azkeneko nomada, azkeneko buamia, oain ez baita bera bezalakorik, benipenik dakidanez, bera hitua izan eta dantzatzen hori dantzazalea, dantzaria zela eta beralaxe pentsa genezake flamenko munduan hortara egokituko genuke agian, ez? Taularatu duzuela, Hori da. Eta Jose Antimas Berez Etxeberria Iruña Barrena eta Nafarroa Barrena dantzatzen zuenian, berak hartzen zuen radiokaset bat, piladuna, eta hemengo musika egiten zuen. Ez zuen flamenkoa egiten. Ez zaren truke? Bat ere, bera pasakaie eta eskudantzak eta fandanguk eta urre esku eta bera hori dantzatzen zuen. Eta hori zen nolabait ere bere marka, ez? Oso integratua zen geure eremuan, ez? Eta horrek ere unkitu egin ninduen hau nintzez, eta beraz konposaturiko musika, geure musikat altxor horretatik nik zenbait gauza hartu, hautsi, berkonpondu, eta horra gero... Guzti hori bildu. Bai, hori da. Eta improvisazio puntu hori, naturaltasun hori kaleetan zehar erakusten zuena, eta taularatu duzue. Zenbat langile edo, zenbat pertsona zaudete lanean obra honetan, honen atzean? Bai, bueno, hor taula gainean, elenkoa, erraten duguna, gara 3 musikari, Bagideko Josemi Garzón kontrabajo jolea, Baionako Michel Duko gitarra jolea eta botsare, gero ni, eta gero dantzaldetik badugu Mariana Collado, eta Carlos Chavarro biak Madridekoak. Eta langileetaz ari garelarik, ez da aztu behar ere, inola ere, zuzendari artistiko bat badugula, Cristina Alvarez Isturiz, eta importantena da produzioa. Hau, produzurik gabe, ez balitz produziorik izan, hau ezkenukeen egiten ahal izan. Beraz, produzioa da Jarrabona Producciones, hain zuzen ere eskuinean dagoena, Pilar Sofas Palomino. Eta hori da nolabait ere, gero bada Koldo Tainta, Argiak, Atretsuak, bada Nacho, Elkoneko zara soinaldetik, eta badugu komunikazio bere langile bat, bueno, ni sekulan ez nintzen alako. Horren atzean, auskalo zenbat jende lan egiten duzuen, olako obra bat aurrera ateratzeko, ezta? Hori da. Eta honen ondoren, Gaiarren osatu edo, antzestu ondoren, pentsatuta duzuen beste lekuetara eramatea baita ere, Jitoala Gure mugikorrak, gure telefonoa, gure e-maila, gure WhatsAppak irekirik daude, edo zeinek deituta gu arata. Ez? Hemen Nafarroan Barrena, eta hori Gaiarre sariarekin batera, Gaiarre saria hartu baitugu, jaso dugu, badugu Euskal Gobernutik, Nafarroko Gobernutik, Euskal Gobernua baita ere, subentzio 20.000 eurotakoa. Eta horrekin Nafarroa Barrena 5-6 saio aktuazio eginen ditugu. Eta baita ere, Jitoalaiek bere naia, Jitoala irena, edo badugu alako bokazioa, aratunat ibiltzekoa ez. Ikusiko dugu, zer gertatzen den, baina irekia gaude, nomadak izan aratunat ere, joan nahi dugu, ala nola Jose Antimas Berez Etxeberria joaten zen. Eta Jose Antimas Berez
Etxeberria, esan duzun bezala, kaleetan ere aritzen zen. Zuek kalean aritzeko asmorik alduzu? Edo ausardia hori ja berarentzat, ez da? Bai, ausardia politia zen eta guk egin duguna izan da, nolabait ere lekukotasun hori, baitan geure memorioan zegoena, eta hori taularatu egin dugu, ja sorkuntza berria, garaikeretasun puntxo batekin, kontemporaneoa, baile espainol, data espainola, data kontemporanea, flamenko bizka bat, musika komplikatua da, komplikatua erren nahi dut ez dela musika herrikoia hola, bueno, baina hainbat pasarte herrikoak badira ere, ez jendek erraten du, hori, kantori, ote da, ez ote da, bueno, hori da, ez. Beraz, hor taularatzen duguna nolabait ere badu mail hori ez, bertze kontekstua, beste inguru tekstua. Eta azkenik, minutu batzuk lehenago, obraren minutu, obrasi, baino lehenako momentu horiek, ordu horiek, minutu horiek, urduritasunez bizitzen dituzue, eta zer da pasatzen dena burutik, momentu horietan? Ba, nire burutik pasatzen zaidana, justu hainbat minutu justu hasi baino lehenago, ba, ies egiteko gogu. Ies egiteko gogu edo nire buruari erramio zer, hau beldurra, baina nork eraman hau onar, eta gero behin hasez gero, nik uste torik atatzen dela jende, publiko zure aintzinean duzularik, pelotariak direlarik, edo idazleak direlarik, edo antzerkiak, beti bat dugu bildur pixkotori ez, baina sanua omen da. Gu bizitzen dugu ere bildur hori. Hala da, Josetxo. Josetxo Goia Aribe, Pilar, eskerrik asko plazer bat hutsa izan da, hemen egotea, eremu hain magiko honetan, Jaiarre delakoa, eta zorterik hoberena opa dizuegu. Eskerrik asko. Eskerrik asko tarte hau izatea ere. Eta Nafarroan barrena eta Natura ebiliko berela. Beraz, ongi etorrierik izan dira. Ongi, eskerrik asko tarte hau izatea ere. Eskerrik asko zuei, Charlotte Elbiztari. Eskerrik asko. Familia arteko gatazka konpontzeko teknikaria behar da Iruñan, beharrezkoa 1 eta 3 urteko esperientzia, ikasketa maila, psikologia, zuzenbidea, gizarte langilea edo gizarte hezitzailea. Lanaldi erdia asteartetik igandera. Soldata urtean 10.519 euro gordinak. Interesatua bidali kurrikulunak seleccionpsikologoa@gmail.com elbidera. Adingabeko umeen babeserako zerbitzurako koordinatzailea behar da Iruñan, beharrezkoa 1 eta 3 urteko esperientzia, ikasketak, psikologia, zuzenbidea, gizarte langilea edo gizarte hezitzailea. 6 hilabeteko kontratua lanaldi osorako astelehenetik ostiralera, interesatua bidali kurrikulunak seleccioncoordinacioncentro@gmail.com elbidera. Produkzio lanetarako arduradun teknikaria behar da Iruñan, ikasketa maila ingeniaritza industriala. Lanaldi osorako goizeko 8 ordubitara eta arratsaldez 4:30 6:30.
Bidaiatzeko prest egotea beharrezkoa da. Kurrikuluna bidali mangel@isimar.es helbidera. Matematika, fisika eta kimika irakaslea behar da Iruñan. Gai hauetan aditua izan behar da. Lanaldi osorako kurrikuluna bidali ceborjacurriculums@hotmail.com helbidera. Sukaldaria behar da Burlatan. Sukaldaritza ikasketak egina izatea baloratuko da. Kurrikuluna bidali cajsb@hotmail.com helbidera. Web horri diseinatzailea informatika teknikaria behar da. Lanaldi osorako praktika kontratuarekin. Derrigorrez 30 urtetik beherakoa izatea, Nafarroko enplegu zerbitzuan inskribatua egotea. Kurrikuluna bidali info@difacilconsultoria.es helbidera. Aseguruak eta pensio planen bulegorako administraria behar da. Bulego lanak eta produktuen salmentarako lanaldi osorako ordutegia, goizeko 9:30 ordubitara eta arratsaldez 5:00 8:00. Kurrikuluna bidali bazgim@mafre.com helbidera. Albaiteroa behar da izan, ikerketa eta antolakuntza lanetan eta lan taldean aritzeko. Baloratuko da haragietako artillekin lan esperientzia izatea eta proiektu lanetan aritu izana. Kurrikuluna bidali mj@anel.es helbidera. Iturgina behar da Iruñan, ordutegia goizeko 8:30 ordu 1:30 eta arratsaldez 3:30 6:30. Lan hitzarmenen araberoko soldata. Kurrikuluna bidali fontan.jsantos@gmail.com helbidera. Lanbide orientatzailea behar da Iruñan, gutxienez 2 urteko esperientzia horrelako lanetan. Kurrikuluna bidali formacion.pam@accionlaboral.com helbidera. 2 iturgin eta igelzero bat behar dira noainen. Lanaldi zatituan goizez eta arratsaldez. Kurrikuluna bidali alfaro@multiserviciosplanes.es helbidera. Erizaina behar da Alsasun astelenetik ostiralera goizeko 8:00tik 3:00. Kurrikuluna bidali aitabarandiaran@alsasua.net helbidera. Kamioi gidaria banatzailea behar da Nafarroan zehar ibiltzeko, lanaldi zatituan goizez eta arratsaldez. Kurrikuluna bidali ijubilar@tdn.es helbidera. Pilates makina diseinatzailea behar da, beharrezkoa ingeniaritza graduatua, ordutegia goizeko 9:00 ordubitara eta arratsaldez 4:00 7:00. Soldata 1.500 euro hilero garbiak. Kurrikuluna bidali ofertasbi@navarra.es helbidera. Xaloa telebistako merkatu txikian lan eskariak edo eskaintzak egin nahi badituzu, bidali mezua lanpolsa.xaloa@gmail.com helbidera. Ternera de Navarra, Nafarroko aretxea. Baserre inguruan eta 4 hilabete arte amaren esnearekin azitutako aretxeak. Goi mailako haragia, berme sanitario osokoa. Zure mailan Nafarroko aretxea, Ternera de Navarra, geurea. Beti teknologi berriaren aldeko apostu eginez. Bere kalitatean efikazia areagotuz eta betiko sukalde ekonomikaren goxotasuna mantenduz. Aukera handia ekonomiketan. Etxea egongela goxo eduki nahi baduzu, bizita gaitzazu, peletak, lurreko suak, erakusketa zabala. Menditxuri, Don Esteben.